Kaixo, garazi Makola naiz, eta bueno, gaurko bideoan hitz egingo dugu de las bebidas gaseosas. Osea, que vamos, que dela edariak gas dutenak, osea, gaseosa. Bueno, baino, hasi aurretikan, egingo duguna da, hori, labatza zozketa. Bueno, badakizute, lau sabores daudela, badela konsome, manzanilla, kamomilla, esnea eta kafea. Bueno, nahi horrema dezute, kit bat eraman etxera, hemen behian utzi komentarioak, ze dari gustatzen ezkizuten, eta subskribatu hemen behian, nire bideo guztiak ikusteko zuzenean. Eta, bueno, kitean etorko dira bi baso, bi palillo, azukrea, bat morea eta bestea morenoa, uste detezkerin moreno bi txuri, eta gero bi zaboreko kasunak ere bai. Eta hori, hemen utzi komentario bat, ze gaseosa gustatzen zuten. Bueno, eta nire egiten harremanetan jarri eta etxera bialduko dizkizuetu. Bueno, como sabéis, la baza, lo que pasa que tiene 4 sabores, que son camomilla o manzanilla, consomé, café y también leche. Bueno, para llevar el kit a casa tenéis que poner aquí debajo los comentarios y suscribir a mi canal para que veáis todos los vídeos, para que veáis todos mis vídeos. Y entonces a vuestra casa os va a ir un kit entero, que son 2 vasos, 2 palillos, dos azúcares, uno moreno, otro blanco, o 2 morenos o 2 blancos, como queréis, y el gusto favorito. Bueno, orain jarrituko dugu bideoarekin. Bueno, gaur bideoarik ez dago, zertik garai horretan, horrendikan ez ziren, eta ere ez ditu. Dituzte zaporea, excedentea da, eta alkoholik gabekoa. Joder, es que si no nos emborrachamos todos, si no. Coca-Cola tiene un poquito de cafeína y cocaína, y eso son drogas, aunque café no. Edari hauek gaseosak edaten dira hotzez, eskagarriago egoteko, gero ere bai, fermentzi gehiago ematen dio, eta horrela saihesten du karbono dioxidoaren saborea. Ura, karbono dioxidoarekin eta azido kimikoki oreka mantentzen dira. Eta hauek dira errazio kimikoak. H2O gehi CO2 berdin H2 CO2. Gero H2 CO2 berdin H gehi eta H plus gehi HCO2 negatiboa, eta gero HCO2 negatiboa berdin H plus gehi CO2 igual. Txalo bero bat! Bueno, niri asko gustatzen zait, eta horregatikan estoy gorda también, porque estoy hinchada de gaseosa. Bueno, niri gustatzen zaitena asko da Coca-Cola, bai, guarana gustatzen zait, hori da Brasileko edari bat, eta oso goxua da, zertik handelako de manzana, osea da sagarrana, eta nahi sagarra ez asko gustatzen, baina zukoa beti ondo dago. Eta bueno, gero bai, gustatzen zaizkit Red Bull, Monster, Mountain Dew, ere bai, horiek dira energéticos, energia ematen dute, zate dute Red Bull te da alas, mentira. Eta, bueno, horiek dian gustatzen zaitenak, eta azken aldian
edan detena izena Coca-Cola, Guarana eta Monterrey. Zortzi Coca-Cola edan itun segidan eta gero gauean baitzen nulorik egin. Eso creo que es de tajeni. Eta, bueno, nola egunero edaten dudan edari gaseosak, zumbat beharko da egunero. Eta orain, zumbarekin jarraituko dugu. Bueno, horrengo astean, beste bideo batekin etorriko naiz. Eta, bueno, badakizute, hemen behian jarritzen zute komentarioa, labatzako zozketan sartzeko. Eta, suskribitu zaitezten nire kanalera, eta horrela jarraituko dituzute nire bideoak igotzen ditudanean, iritsiko zaizue notifikazio bat nire bideoak igotzeko.